argindarra eta ura moztu eta ikastola inguratzen duen esia kenduko duela ziurtatu berri du Ziburuko auzapezak asteartetik aurrera ikastolak dagoen tokian jarraitzen badu. Igorri daukun gutuna elektrizitatea ere moztuko zuela ura kendu, oain aski, aurrak dira, ez dezala behin ere antz Ziburutak aur batzu direla. Ez dute baztertzen auzitara jotzea eta bestalde diru abiltzeko kanpaina bat abiatu dute, eguneko 100 euroko isuna ordaintzeko eta egunero argindar makinak alokatu ahal izateko. Eta egunez egunea 100 euro egunero biltzen ditugun, edo 150 euro egunero biltzen ditugun Ziburuko ikastola biziarazteko. Gurasoak herriko etxeko hezkuntza gaietako zinegotziarekin bildu dira dagoeneko, baina Donibane Loitzunera edo Urruñara joateko berretsi diela esan dute Seaskako ordezkariek. Seaskak hala ere datu baikorrekin hasi du ikasturte berria, guztira 3.220 ikasle izango dira, iaz baino ia 150 ikasle gehiago Seaskak dituen 31 ikastoletan. Donibane Garaziko ikastolan eman dituzte ikasturte berriko datuak, erritmo aldaketak markatutako ikasturtea da urtengoa, baina aldaketez gain euskarak ordu gehiago izango dituela nabarmendu dute.